www.radiogorgia.info. Etorri gara oroitzeko Rafaeleri, Rafael Sánchez Ortizeri, Zarretxeko, Elizondoko Zarretxean daukagula hemen hitzarmena berritzeko, eta orain arte nola ez dugu erantzunarik euki, pixket oroitzeko. Hortan gaudela eta gaudela borroketan, eta nahi dugula hitzarmena berritu. Pasatu zen COVID-a eta pentsatzen dugu ordua dela, baina bere erantzuna da beti luzatzea, eta, claro, pasatu dire ja bi urte, orduan nahiko da, eta hasi gara borroketan, hasi gara grebak egiten, badugula eramaten dugu bortz egun greba egiten, badakigu oso zaila dela, itea residentzia batean greba, orduan konpontzen ari gara gutartean, itea.